Bueno, bosgarren ekuazio orain. Ekuazio honetan ditugu aurreko moduan izendatzaileak, baina izendatzaileak izendatzaileen MKT naiz tarra izan zei kasu honetan astea pentsaten erabiliko dugula, begiratu behar dugu ea simplifikatu aldiren zatikiak. Eta gero, bi. Zatiki baten gainean, hauze, amentxe, daukagu bidezkagura berezi bat, eta bidezkagura berezi moduan egin behar da. Zer daukagu? Lehenengo zatiki honetan, amen, bai? Bi, zati zei, aldugu simplifikatu, eta iztea, amen, bi hori desagertzea, eta amen behian, iru ipini. Bale? Ikusten duzu, bai ez? Borrako du hau. Eta hasiko gara ipintzen hori lehen. Hau da, x ken bia honekin ipini gora da, bat ken x karratu zati iru. Kontuz gero, minus hau, hemen dagoen minusa, zatiki osoaren adenez, bidetzen dugunean mkaterekin desagertarazteko izendatzaileak goiko guztiekin jongo dala minusa, berdin. Bat ken x bider bat gehi x da bat ken x karratu. Zati iru, ken bi zati iru. Hemen, mkt iru denez, bai? Ba, mkt-az bidertuko dugu ekuazio osoa. Eta geratzen da. Engu dugu, bueno, ez da dira zelani, baina pizkatzu jakiteko, ikusteko, iruaz bidertuko dugu osorik. Bale? Hor, borratuko dugu orain, hau, eta ingo dugu. Iru biderekiz, iru ekiz. Iru bider zatiki hau, desagertzen da izendatzailea. Bale? Urrun geratzen da, minus, parentesia, bat ken ekiz karratu. Berdin. Bat ken ekiz karratu zati iru, bider iru egiten badugu, desagertzen da izendatzailea. Berdin da, bat ken ekiz karratu. Ken, bideren bider iru, geratzen da, bi. Bale? Orain, dan alde batera, eta jongo da. Iru x. Ken bat gehi x karratu. Ken bat gehi x karratu. Gehi bi berdin 0. Horren ditugu. Bi x karratu. Minus bat. Minus bat minus bi. Gehi bi desagertzen da. Eta gehi iru x berdin 0. Horatu ekuazio guetan, bigarren mailako bat, baina ez dagoena osatuta, hau da, gai libreen gai, hau da, C, 0 danian, ebazten direla, bideke komunataraz, x-a, beraz, bi x, gehiruaz, berdin 0, eta orain, bakoitza berdin 0 egiten dugu. Bako gure nengo soluzioa, x berdin 0 izango dela, eta bigarrena, bi x gehirutik, urtengo dana, hau da, bi x berdin minus iru, hau da, x berdin minus iru bide.